hasiera batean proposatu zidatenean euskaltegira joatea, ez dakit, iduritu zitzaidan denbora galtzia zela, nik nire ustez euskara banekien ongi, eta nire lankideak ere euskaltegira joaki zirenez, beraiekin batera animatu nintzen, eta harritu nintzen, sorpresa handi hartu nuen, haunitz ikasi nuelako, eta gero gure artean giro polita sortu zen, eta azkenean akautu genuen B bata ateraz, ez nuen inondikan ere horrelakorik espero, eta oso giro ona, bai gure ikasleen artean eta baita irakasleekin ere. Bizigaren zonaldean nik uste beharrezkoa den euskara, guk jende helduakin, 3. adineko jendeakin egiten dugu lan, eta gehienak euskaldunak dire, eta hobekigo defenditzen dire euskaraz, erdaraz baino haunitz estimatzen dute euskaraz egitea eta gure euskara egitea gainera. Eta ni hemen jaio naiz, hemengoa naiz, eta beti euskaraz egin dut, eta niretzat haiz garrantzitsua da nire hizkuntza mantentzia, ez? Edo nire hizkuntzaz erlazionatzia. Gure lana egonkortzeko eskatu digutenian B2, ikusi dut egiazki duen garrantzia titulo bat edukitzeak, ez? Eta egia da ze bat ez dutela behar, momentu honetan ez behintzat, baina hori da nire erronka personala. Garai batean izan donuen aukera, ez duen aprobetxatu, eta orain euskaltegira itzuli naizenez berriz, nahi dut aprobetxatu eta ze bata probatu, ea gainditzen dute.